Kaixo, egunon, gaur ebai emena ho, eta gaur nator pilateseko ariketa batzukin, aurdun dauden emakumeentzat, bai? Eta gaurko zaiorako berdeu, toaia bat, lurrian apoiatzeko, eta pelota txiki bat. Bale, ba, hasingo gea, zutikar, jarriko ditugu hankak gerrian zabaleran, belauna pixka flexionatuta, baloia eskuetan, ukalondua pixka flexionatuta, zorbaldak belarritik urrunduta, eta hasiko gea arnasa hartzen, eta arnasa botatzean, baloia estutungo deu pixka bat, eta arnasa hartzean, relajatu, bot arnasa estutu baloia, eta arnasa hartzean, relajatu, goatu, beti ariketa bakoitzean, abdominala ondo aktibatziaz, bai, emango dugu. Txikborra bizkarrezurreruntz, eta arnasa hartzean relajatu ite dugu. Hori da. Venga. Aktibatu ondo abdominala, estutu baloia eta arnasa hartzean relajatu. Mantendu bizkara bere posizio neutruan, zorbaldak belarritik urrunduta, hori da. Venga, oso ondo. Eta beste behin. Hori da, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean eman bezuak gora, eta arnasa hartzean, bueltatu, luzatu ondo, bot arnasa, bezuak gora, goatu abdominala aktibatziaz, eta arnasa hartzean, bueltatu, venga. Lasai-lasai, kontrolatuz mugimendua. Eta ariketa bakoitzean, abdominala ondo aktibatuz. Sartuko dugu abdominala barruaka, baina betire mantentzen kurbatura lumbara, bai? Borobildu gabe bizkarra. Venga, beste behin. Eta ingo dugu berdina, hankapuntetan jarri, arnasa botatzean bezua gora, eta pixka bat hankapuntetan mantendu. Eta arnasa hartzean, bueltatu, bakoitzak alduna, Kontrolatzen mugimendua, poliki. Eka hori da. Osondo. Horri da, bi gehiago. Osondo eta bueltatu itegea relajatu zorbaldak, mantendu bizkara luze. Bale, jarriko ditu besuak aurrian, zorbaldan altueran, gutxi gora bera. Artuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean, zabaldu beso bat, baloia dakauna, eta rotatungo dugu bizkara, eta emango dugu begirada baloiakin, denbora guzti, eta arnasa hartzean, bueltatu. Venga, eta bestaldea, arnasa botatzean, zabaldu beso bat, eta rotatu bizkara, eta arnasa hartzean, bueltatu. Venga, eman mugimendua, eta goatu. Txilborra, bizkarerun zemana matia. Venga, eta zorbaldak belarritik urrunduta. Arnasa botatzean zabaldu, rotatu bizkara, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, mantendu bizkara luze.
Venga, da azken alde bakoitzen. Hori da. Venga, oso ondo, bale. Bueltatu, besua gorputza luzeran eta jarriko dugu baloia alde batean, bai? Izterrian apoiatuta eta beste besua sorbaldan altueraino zabalduko dugu. Bizkara luze eta sorbaldak relajatuta, eh? Bale, mendikan hartuko dugu arnasa eta arnasa botatzean inklinatu ingo dugu bizkara. Eman baloia pixka bat beraka eta arnasa hartzean bueltatu. Arnasa botatzean inklinatu bizkara, aktibatu abdominala eta arnasa hartzean bueltatu. Hori da, paneskak. Eman mugimendua bizkar ezurrai eta luzatu ondo, Venga, bi aldiz gehiago. Bale, oso ondo hartu baloia bi eskuekin, hartu arnasalekuan, eta arnasa botatzean besuak aurrea, eta bertebra, bizkarrezur guztia boro bilduko deu, eta arnasa hartzean, luzatu bizkara, arnasa botatzean boro bildu bizkarrezur guztia, eta arnasa hartzean, bueltatu lasai, kontrolatzen mugimendua, mugimendu brusko igabe. Hori da, mugimendua bizkarrezu gai. Venga, beste behin. Oso ondo neskak, bale, baloia beste aldean jarriko deu. Beste besua sorbaldan altueran. Venga, sorbaldan relajatuta. Hartu arnazalekoan. Eta arnaza botatzen inklinatu bizkarra. Eman baloia pixko bat beraka. Eta arnaza hartzian. Bueltatu. Arnaza botatzean inklinatu bizkarra. Venga, aktibatu ondo abdominala. Eta arnaza hartzian, bueltatu, eman mugimendua, bizkarrez orai, luzatu ondo. Os ondo, hau paneskak. Benka, azkenengo aldiz. Hori da, oso ondo, baloia berriro bi eskuetan, eta leheno bezala, bizkarrezur guztia boro bildungo deu, hartu arnazalekoan, eta arnaza botatzen, besuak aurrea, eta boro bildu bizkarrezur guztia, eta arnaza hartzian, bueltatu, bota arnaza, benga, aktibatu abdominala, eman mugimendua bizkarrezurrai, eta arnaza hartzian, bueltatu, lasai, hori da, eta relajatu sorbaldak. Oso ondo. Venga, azkenengo aldiz. Oso ondo, bueltatu, relajatu, bizkarra luze. Venga, tamen dikan pixka bat aldakain mobilidadia mango jo, bai? Hartuko dugu arnazalekoan, eta arnaza botatzean eman aldak alde batea, eta arnaza hartzean bestaldea, botan arnaza alde batea,
Eta nazartzian bestaldea. Venga, bakoitzak alduna, eh? Eman alde zuen gehiena, alde zuen mugimendu gehiena aldakai. Eta mantendu, bizkara luze eta sorbaldak relajatuta. Hori da. Venga, beste behin. Eta hemen dikaren goitugu boro bilak. Artuko du arnazalekuan eta arnaza botatzean egin aldakakin boro bila hundi bat. Bueltatu arnaza hartzen eta arnaza botatzean bestaldea. Venga, hori da, bakoitza bere ritmoa. Aldakai mugimendua ematen. Eta abdominala aktibatu, Sorbaldak mantendu relajatuta. Oso ondo. Hori da. Aupa, neskak. Engasken alde bakoitzen. Oso ondo, bueltatu erdia. Venga, mantendu baloia. Aurrian, besuak gor aurreaka. Artu arnasa. Eta arnasa botatzean, zabaldu besuak. Eta arnasa hartzean, itxi bot arnasa zabaldu. Baloia bestaldea. Artu arnasa. Eta itxi. Sorbaldak belarritik urrunduta, bizkara luze eta aktibatu abdominala. Hori da, eta ireki ondo saietxak. Venga, beste behin. Eta hankarrituko du lateralean, arnaza botatzean zabaldu bezuak, hanka bat altxa, eta arnaza hartzean. Bueltatu bakoitzak alduna, Ezin badezue, ez da ezer pasatzen, baina mantendu pixka bat oreka. Bai? Hori da eta kontrolatu abdominalekin. Aktibatu ondo. Oso ondo. Ezin badezue, hanka lurretik altxa. Lusatu hola, lurrian apoiatuta, eta listo, bale? Venga, azkena. Bale, oso ondo jaso bezuak. Zabaldu aldakak. Venga, hartuko dugu arnaza lekuan. Eta arnaza botatzen, sentadilla. Bizkara zuzen, eta arnaz hartzian, bueltatu, behin aktibatu ondo abdominala, sorbaldak relajatuta, eta bakoitzak, alduna, betire mantenduz bizkara zuzen, hori da. Aupa, neskak. Venga, azkenengo aldiz. Oso ondo. Venga, tamén dikan. Alde batea jungo beha bai, hartu arnaza lekuan, eta arnaza botatzean, bota pixua alde batea, flexionatu belauna, eta arnaza hartzean, bueltatu, bota arnaza bestaldea. Venga, aktibatu, bizkara luze, eta arnaza hartzean, bueltatu. Venga, opan eskat, bakoitza jeiztea alduna, Mantendu taloiak demora guzti, lurrian apoiatuta.
azken alde bakoitzen. Oso ondo neska, pixka bat itxi hankak, baina alare, tarte pixka bat mantendu, bai? Bezua gorputan luzeran, eta hemendikan, bertebra, behera jungo gara, bai? Poliki eta kontrolatuz mugimendu bakoitza, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean, bertebra, jetxingo gea, borobildu zondo bizkare zur guztia, relajatu zur baldak eta sartu burua, mantendu beran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bertebra, luzatu gora. Belaunak pixko bat flexionatuta mantendu, Bueltatu gora, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, bertebra. Jetxi. Venga, poliki, suabe. Hori da, relajatu beran. Hartu arnasa, eta arnasa botatzen, bertebra. Igo, eman mugimendua bizkarezura, relajatu zorbaldak. Venga, osondo, hartu arnasa. Eta arnasa botatzen, bertebra. Jetxi, borobildu ondo bizkarra, relajatu zorbaldak, mantendu beran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bertebra, gora. Eman mugimendua bizkarrezura, joz ondo, eta azkena beran geldituko gea, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, bertebra. Jetxi borobildu ondo bizkarra, relajatu zorbaldak, oso ondo eta hemendikan, apoiatu eskuak lurrian, flexionatu belaunak eta pixkanaka lurrian apoiatuko gea, bai? Bale? Eta jarriko gea, ahoskora, mantenduko itugu belaunak flexionatuta, hankak lurrian apoiatuta, bizkarra posizio neutruan, bai, bere kurbatura lumbarrakin, baloia eskuetan, ukalonduak lurrian apoiatuta, eta zorbaldak belarretik urrunduta. Hasiko gea arnasa hartzen, eta arnasa botatzean bakarrikan, baloia estutuko dugu, eta abdominala aktibatuko dugu bai, eta arnasa hartzean, bueltatu. Arnasa botatzean, estutu baloia, aktibatu abdominala, eta arnasa hartzean, relajatu, bai? Zentratze gea, abdominalen, bai? Eta saiatu beti, mantentzen kurbatura lumbara, bizkarra, lurrian apoiatu gabe, eta zorbalda belarretik urrunduta mantentzen, Mantendu zorbaldak lurrian apoiatuta, estutu ondo baloia eta aldi beren aktibatu abdominala, txilbora bizkarren uruntzen mango deu. Venga, azkenengo aldiz. Oso ondo, hartu arnasa, eta arnasa botatzen bezua gora, eta arnasa hartzian, jaso, bot arnasa bezua gora, mantendu kurbatura lumbarra, eta arnasa hartzian, jaso. Venga, eta ez aztu abdominala aktibatziaz, bai?
Eta azkena geldituko gea besuak gorat, bai? Sorbaldak relajatuta, lurrian apoiatuta, hartuko dugu arnasa hemen, eta arnasa botatzen, zabaldu goitugu besua, baloia esku batekin, eta arnasa hartzian, jaso, bot arnasa zabaldu, baloia beste eskuakin, eta arnasa hartzian, bueltatu, eman mugimendua, aktibatu abdominala, mantendu kurbatura lumbarra, venga, opaneskak, zabaldu ondo saietxak, eh? Inga, beste behin. Eta ingo deu berdina, besuak zabaltzean aldakak ebai irekin goitugu. Arnasa botatzean zabaldu besuak eta aldakak. Eta arnasa hartzean, itxi, bot arnasa zabaldu besuak eta aldakak, eta arnasa hartzian, itxi, eman txilborra bizkarre urruntz, mantendu eskurbatu da lumbarra, venga, opaneskak, eta eman mugimendua, azkena. Osondo mantendu besua goran, hartu arnasa, eta arnasa gotatzean besuak atzea, kurbatura lumbarra mantendu, arkeatu gabe bizkarra, eta arnasa hartzean, bueltatu, bot arnasa besuak atzea, hartu arnasa, eta bueltatu, benka, hori da. Benga, da eman txilbora bizkarren uruntz bai, arkeatu gabe bizkarra, benga, beste behin, eta ingo deu berdina, hanka bat lusatu zaurrea, lurrian apoiatu gabe, arnasa botatzean lusatu hanka bat, besuak atzea, eta arnasa hartzian, bueltatu da junaldatzen hankas, bai? Hori da. Azken hanka bakoitzarekin. Oso ondo neskak. Bale, magoitugu belauna bularraldea, zabaldu taldakak, benka, eta rekuperatu pixka bat, lusatu hor. Bale, oso ondo, jarriko du baloia bi belaunan artean, eta apoiatu handak lurrian, bai? Besua gorputzan luzeran, sorbalda relajatuta, bizkara bere pozizio neutruan, mantentzen beti kurbatura lumbarra, bai? Hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean, estutu baloia bi belaunakin, aktibatu abdominala, eta arnasa hartzean, relajatu, arnasa botatzean estutu baloia, aktibatu abdominala, eta arnasa hartzean, relajatu. Venga.
Sondo neskak. Zorbaldak ez altxatzia lurretika, mantendu relajatuta, eta indarra pixka bat abdominaletatik ite dugu, bai? Horti kontrolatze dugu mugimendua. Eta beste behin. Osondo, relajatu belauna, venga. Hemen dikana hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean, oain bai, baskulatuko dugu pelbisa, bai, apoiatuko ditugu lumbarrak lurrian, eta arnasa hartzean, bueltatu. Arnasa botatzean, kendu kurbatu da lumbarra, eta arnasa hartzean, bueltatu, aktibatu abdominala. Ipurdia lurretik altxagabe, eh? Bakarrikan kurbatura lumbarra kendu ite dugu arnasa botatzean, eta arnasa hartzean, bueltatu. Eta beste behin. Eta ingo dugu berdina, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean baskulatu pelbisa, kendu kurbatura lumbarra, eta bertebra, bertebra, lurretik altxa ingo dugu, bai? Mantenduko dugu goran, arnasa hartzen, mantenduz, ipurdia goran, eta arnasa botat, arnasa hartzen, arnasa botatzen, bertebra, bertebra, je, txingo geha, kontrolatuz mugimendua, eta poliki, poliki, bueltatuko geha, hasierako posizioa, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean, kendu kurbatu da lumbarra, eta bertebra, bertebra, ito ingo geha, hori da bakoitzak, aldun arte bai, mantenduko dugu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bertebra, bertebra, jetxingo geha, bai? Golpea ez, kontrolatzen hori da bueltatu hasierako posizioa, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, bertebra, bertebra, gora. Mantendu gora, arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bertebra, bertebra, jetxi, hau paneska, benga, animo, Kontrolatu mugimendua, benga, bi aldiz gehiago, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, baskulatu pelbisa, eta bertebra, bertebra, igo. Mantentze dugu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bertebra, bertebra, jetxi eta bueltatu, bizkarrezuran posizio neutroa, menkaskena, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, baskulatu pelbisa, eta bertebra, bertebra, igo. Mantendu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bertebra, bertebra, jetxi oso ondo, bueltatu bizkarrezurran posizio neutroa, hau paneskak, eta poliki poliki lateralki jarriko gea, venga, hori da, kendu baloia belaunan artetikan, bai, eta pixkanaka, xeringo gea, oso ondo, bale, hartuko dugu aloian, zabalduko dugu aldan gehiena hankak, bai?
baino eroso onten pixka bat, eh? Ba, oso inkomodo basa dezte, pixka bat itxi, bai? Baina hortxe eta mantendu, bizkara aldan luzena mantentzen eta zorbaldak relajatzen, bai? Bale? Posizio hontan, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzen, baloiakin alde batea jungo gea, bai? Pixka bat urrundu baloia, bakoitzak aldunea mantenduko dugu hemen arnasa hartzen, eta arnasa botatzen bueltatu ingo gea, bai? Gerturatu baloia. Berdina, bestaldea, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen bestaldea, urrunduko dugu baloia aldan gehiena, mantenduko dugu arnasa hartzen, eta arnasa botatzean, bueltatu behin da, oso ondo hartu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen, alde batea, urrundu baloia alde zuen gehiena, mantendu hor arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, gerturatu oso ondo, relajatu zorbaldak, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, bestaldea. Benga hori da, mantendu arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, gerturatu eta bueltatu. Oso ondo, azkena alde bakoitzen, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, alde batea. Benga luzatu ondo, mantendu hor arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, gertuatu, hartu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean, bestaldea. Mantendu arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bestaldea. Oso enton eskat, berdin gineengo deu, pixka bat aurrea jun, ez? Hartuko deu arnasa, eta arnasa botatzen, urrundu baloia aurreaka, luzatu bizkarra, mantenduko dugu hor arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, gerturatu, hartu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen, aurrea hori da. Bakoitzak aldunean jo, mantendu aurrean arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, gerturatu bideio, hartu arnasa, bota eta aurrea, hau paneskak, mantendu aurrean arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, bueltatu eta azkena, hartu arnasa, eta arnasa botatzen, aurrea, luzatu ondo, mantendu arnasa hartzen aurrean, eta arnasa botatzen, gertuatu oso ondo, bale, hemendik relajatu zorbaldak, esku batekin helduko du burua, eta emango du alde horta, eta urrundu kontrako zorbalda belarritikan. Bale, oso ondo, beste aldea. Etxiko kotxa bera, mantendu bizkara alde zuen luzena, zorbalda belarritik urrunduta. Bale, bueltatu, relajatu gorputza. Bale, oso ondo neskak, pues gaurko zauzan dana, esperoet gustatu zaizuela eta balio izan dizuela zaio hau zuen korputza lantzeko, eta beste bat arte. Agur!